Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, astelena da, giharretako mina daukat, nekatuta nago, giroa ilun xamar dago. Bai, eta kontatzen hasi ezkero kontatu bajea duzula baita ere, ezta? Azze astelen giroa dagoen gure estudioan entzule. Musika beharko dugu giro hau altzatzeko. Ea bago Juri, jarri Miriam Makeba. Afrikaren ahotsa edo Afrikaren ama izenez ezagutzen den Miriam Zentzi Makeba gaurko egunez jaio zen 1932ko martxoaren 4 Johannesburgon. Abeslari aski ezaguna, apartheidaren kontra borroka sutsua egin zuena. 1963an apartheidari buruzko testigantza eman zuen Nazio Batuen aurrean. Eta adierazpen horren ondorioz, Hego Afrikako gobernuak bere disko guztiak debekatu eta herrialdera itzultzea eragotzi zion, 30 urtez erbestean egon zen. Nelson Mandela konbentzitu egin zuen 1980an Hego Afrikara itzuli zedin. Une hartan mundu osoan ezaguna zen jada, bai musika talentuagatik, bai desberdintasunaren aurkako etengabeko borrokagatik. Ama Afrika ez izena jarri zioten. Eta Hego Afrikatik Kubara joango gara. Gaurko egunez jaio baitzen Emilio Estefan, kubatar musikari eta ekoizlea. Bere emaztea den Gloria Estefanekin batera, Miami Sound Machine taldea sortu zuten 70ko hamarkadan. You can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. Miamitik Kaliforniara joango gara, surf taula gainean, estatu batuetako kosta zerkatuz. Bai, gaurko egunez 1963an The Beach Boys taldeak Surfing USA abestia kaleratu zuelako. Sekulako arrakasta izan zuten. Abestia oso aproposa egun hauetan entzuteko. Joan Duru eta Nadia Erostarbe euskal surflariak laugarren izan direlako Puerto Ricon jokatutako munduko surf txapelketan. Txapelketa bikaina indute biek alabiek. You see them wearing their baggies, Warachi sandals too, a bushy blonde hairdo, surfing USA. You'll catch them surfing at Ventura County line, Santa Cruz and Trent, Australia, Caribbean, all over Manhattan, and down Doheny Way. Batzuk Puerto Ricon eguzkitan eta beste batzuk Euskal Herrian zeru ilunarekin giroak epeltzera egin du bai, baina egunaren bigarren partean euria egingo omen du. Lasaigo Juri, beti ateratzen da eguzkia. Huseinek esaten zuen bezala, konta ezinak dira bere teilatuen gainean diztiratzen duten ilargiak, edo hormen atzean ezkutatzen diren 1000 eguzki zoragarriak. Gaurko egunez jaio zen Khaled Hosseini afgandari idazle eta medikua. Ezagunak dira berak idatzitako Kometa Historia eta 1000 eguzki eder liburuak. Zara nire bihotza eguzki loreak zuri begira dira. Bai, kasunaren gotorleku zara.
Afrikatik Kubara, Kubatik Kaliforniara eta handik Euskal Herrira. Gaurko egunez, 1921 Michel Labegeri jaio zelako Uztaritzan. Euskal abeslari eta politikaria, euskal kantagintza berriaren aita. 2 disko txiki eta 8 abesti baino ez zituen grabatu, baina hori nahikoa izan zen euskal kantagintza berriari atea zabaltzeko. 7 urtetan 5 bihotzeko jasan zituen Michel Labegerik. Eta azkenean 1980 uztailaren 28an hil zen, Tolosako ospitalean, Oksitanian, bihotzeko ebakuntza batean. Haren azken agurrean, 4.000 lagun inguru elkartu ziren kanbon. Den zerbitzuko zure onduan ama daukazu ez zaitu inoiz utziko hautsoa. Eta atzo igandea zenez ezin izan genuen aipatu, baina atzo milaka lagun atera ziren Gasteizen kalera. 1976ko martxoaren 3an poliziak tiroz hil zituen 5 langileen omenez. Duela 58 urte esan bezala 76ko martxoaren 3an greban hilabeteak zeramatzaten hiriko hainbat enpresatako milaka langilek batzarra egin zuten San Francisco elizan, eta poliziak tiroka disolbatu zituen. Elizara sartu, tiroka hasi eta 5 langile hil zituzten. Pedro Martínez, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda. Eta atzo, istiluak berriro ere. Polizia manifestariei oldartu zitzaien eta foam jartigailuak erabili zituen haiek sakabanatzeko. 60 urteko emakume bat ahoan jo dutela salatu dute. Alde zinen borroketan, langileen duintasuna eskuratu nahian, eman zenituen zure urteak ta zuren bizitza, elizetan abesten zenuten internazionala, kaletan oiukatu zenuten greba orokorra, langileen borroka eta indarra somatzen zen giroan, ia zuek bihurtu zenuten borroka dibidea. Eta bitartean, handik kilometro batzuetara Donostian lilatoia egin zuten. Lasterketa feminista 6.000 emakume baino gehiago elkartu ginen korrika egiteko. Bai, horretaz arituko gara gaur, lasterketaren historia errepasatuko dugu eta bitxikeri batzuk kontatuko dizkizuegu. Eta Dona Apellaniz Nieto dator gaur. Korrika etorriko da agian Donostitik? Baian, Dona ezagututa, bueno, ziur. Ez da beti erreala, nork erakutsi dizu ala, badala, bai, orgasmo zazala, asetzerik deun bezala, hitzez ere, asetu behar genuen jada. Zain dagoenaren damua, ez jakindasuna amua, etiketak ez du ordezten errespetua, sua, nork, hasi du jokua, noiz, bilatuko dute zure hitzek, behar duten lekua. Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean, egia zaintza denez zalantzan eta plazerean, hitza da baldintza, aioi harreman batean, ez duzule hori nire idean. Bueno, gaurkoan gure terapeuta emozionala gure barruko aurra zaintzen erakutsiko dugu. Beharrezkoa oso. Josune Bele de Mendizabalekin konektatuko dugu, ea zer kontatzen digun. Eta Euskal Udaleko zariko gara, negua da bai, baina uda iristeko irrikaz gaude. Ea ba, esnatzen hasi algara. Bueno, irratsaioa hasteko pres gaude, Eta maite dutza prestatuta ekarri dut. bai, oso ondo, etxeko lanak eginda, oso ondo, Junezuk? Nik ere, noski. Vale, perfecto. Entzule maite, martxoak lauditu, gaur astelena da, hau bigarren kafea da, gu nekatuta gaude, baina zuekin askoz hobeto egongo gara. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, June Romateti Barguren. Egunon. Egunon.
Eta zuekin Aritzalkugia eta Maio, egunon. Egunon. Ni Goiuri Ezeiz Arandia nauzue eta bai barkatu ez diogulako oraindik Aritzi koreografia erakutsi. Ez da bere errua, gure errua da baizik. Be a doctor and I could be a nurse. I think I see the problem, it's only gonna get worse. I need night medication, just show me where it hurts. I need to rock you, baby, before your body bursts. Let me work it out. Let me work it out. Ba, Miley Cyrus. Izen berria jarri diot gaixoari. Miley Cyrusen Dr. Work It Out abesti berri honekin emango diogu hasiera bigarren kafeari. Gaurkoarekin 737 saio egin ditugu, martxoak esan bezala 4 ditu, goizak 10 eta 18, eta gu hementxe gaude 3 bakarrik eta 3 horixe. Gure koreografiaren pausoak bezala diote hemendik indiokarrek dio. Aritz, koreografiak 3 pauso dituela soilik, eh? Ja, badaki, baina eske, a ber, ez da inerreza, Bueno, ez dira 3, Indiokar, zuk ez duzu ikusten, baina hemen mailaren azpian hankak eta mugitu egiten ditugu, eta saltoak eta egiten ditugu, eta sekulako dantzak, eta doble tirabuzon karpado, eta horrelakoak egiten ditugu. Bai, hori da, batez ere Julenek. I see the problem, it's only gonna get worse. I need night meditation, just show me where it hurts. I need to rock you, baby, before your body burns. Eta nola esan duen, prestatuta ekarri duela bere maite duta, ba, Aritzekin hasiko gara. Aritz, zer maite duzuzuk? Bale, ez dakit zuei pasatzen zaizue, baina nik daukat sentsazioa eguna oso askar doala beti, eta oso denbora tarte gutxi ditugula, pizkat lasaitzeko eta pentsatzeko eta gure buruarekin egoteko, eta asko maite dut autobuseko minutu horiek, autobusa hartzeakoan o trena hartzeakoan, eta hor dago como pizkat aitzakia zure kabuz egoteko, eta zure kauzetan pentsatzen egoteko, eta asko maite dut hori, momentu hori, autobusa hartzearen o trena hartzearen momentu hori. Asko lasaitzen nau. Baina honea etortzeko? Adibidez. Lasaitzen zaitu Renfe? Renfe, tenfe, esaten dute moduan. Renfek ez nago asko lasaitzen, baina ja behin sartzen naizenean, hor ja, esaten dut, ez da, nik neurea egin dut, eta Ja, asko gustatzen zait bizitza filosofia hori, ez? Beti haserre bizi gara garraio publikoarekin, eta ikustea Aritzek behintzat gustora hartzen dituela minutu horiek, poztu egiten hau. Eta zer maite du June Erromatetik Bargurenek? Bale, nik bi maite dut esan ditzaket. Noski ibu. Bale, ez dakit, hemen entzuleek eta, zuek bazaudeten Berriako Telegram kanalean. Berriak dauka Telegram kanal bat, bertan albisteak bidaltzen joaten dena, eta normalean albisteak bidaltzeko sarreratxo bat egiten diote, eta benetan zoragarriak dira sarrera horiek irakurtzea. Bidali linka. Eta gaurko sarrera benetan zoragarri iruditu zait. Ze izan da goizean goiz jasotzea egunon. Manifestari egurgarriak, kontuz, mesedez, kaleak gurutzatzean. Ertzain batek beste bat ezkuta dezake. Orduan, Ona da. Benetan, Renfeko esaldia oraingo egoerara bidaltzea edo trasladatzea zoragarri iruditu zait.
Eta, bueno, bigarrena eta ja benetan prest ekarri dudan maite duta izan da. Bueno, ni hasi nintzenean irratian, Banegon Maiorretan eserita gonbidatuak esertzen dienean, eta beti jasotzen duen zeinua zen June poliki. June lasaiago. Izugarri azkarritzeiten nuelako, eta urduri jartzen naizenean benetan oso azkarritzeiten hasten naizelako. Eta asteburu honetan aurkeztu behar izan dut zerbait, benetan garrantzitsua zena, Bilboko kafe antzokian gure eskoren aurkezpen batean parte hartu behar nuen, eta bertan taulan jende askoren aurrean hitz egin behar nuen, eta oso urduri igo nintzen taulara, baina konturatu nintzen irratian daramatzan urte hauek lagundu diatela pila bat, eta askoz ez lasaiago eta hobeto bokalizatzen hitz egin nuela. Eta egia da, ni jetxi nintzela taulatik pixkat pentsatzen ezakitze esan deten, ezakitze hitz egin deten. Baina gero jendea asko gerturatu zitzala esanez, June, lehenengo aldiz entzute zaitut olako toki batean hitz egiten eta oso ondo egin duzu, eta hori, gero pentsatzen eta bueltak ematen konturatu naiz badela hemen ikasi den zerbait, eta maite dut hori. Posten gara, June. Gora zu, gora irratia eta gora gure esku dago. There's a heat wave coming at us, too hot to think straight. Nere maite duta kontatuko dizuet. Atzo Lilatoian parte hartu nuen. Sekulako euria, haizea, ni sentitu nintzanan, ez dakit. Pentsatzen dut Alex Txikon Anapurnan dagonean horrela sentitzen dela, ni pareko. Eta sekulako sufrimentuarekin, baina gero, Lilatoi hau amaitzen da, eta pospozik zaude, eta emakume pila bat daudean, eta ematen dizut poltsatxo bat, ura Aquarius eta bollito batekin, eta orduan sentitzen duzu, egin duzula New Yorkeko maratoia, zaiz bat kilometro, eta, sentitzen zara munduko atletarik onena. Eta gero, aprobetxatuz plana, esaten duzu orain, zer, bazkaltzera joan barko gara, bazkaldu barko dugu. Eta ordan joan nintzen 2 lagunekin sagardotegira, bazkaltzera. Eta oso gustora egon ginen sagardotegian, bereziki gustora egon ginen barrez lehertzen egon ginelako denbora guztian. Bazkarian, ez dakit jan ere nola egin genuen, ze denbora guztien jiji jaja ibili ginen. Kontua da, 3 lagun horietako bat ama dela, eta ume txikiak dituela, eta orduan aprobetxatzen dugula elkartzen garen bakoitzean erakusteko berari interneteko izkerak berriak. Interneten esaten diren gauza berriak. Eta orduan atzo haitu ginen Erromatar imperioari buruz izketan, aritu ginen pek hitzari buruz izketan, servir koño hitzari buruz izketan, NPC, denak erakutsi genizkion eta koiauak etzuen bat bera ere ematen, servir koño esan behar comer koño esaten zuen, ez dagoela gaizki oso ondo dago, baino ez da gauza bera. Eta horrela hueltak ibili ginen, eta, barre algaraka eta ze ona den, ze politia den sentsazioa etxera itzuli eta bakarrik zaude, eta hala ere, barrez hasten zara, gogoratzen zarelako, txiste bat egin duela beste batek, eta oraindik buruan daukazu, eta barrez lertzen zara, naiz eta ja bakarrik egon, eta hori zoragarri eruditzen zait, beraz, nire maite duta horrelako uneentzako. What I was made for. Eta ikusten dut Josune hortxe dagoela, baina ez dudala ikusten, estalita daukala kamera edo zerbait gertatzen dela, eta orduan, ez dakit bere maite duta ez duen elkarbanatu nahi, edo zer gertatu den, baina nik uste dut Josuneri ere galdetu beharko diogola, Josune zer maite duzuzuk? Kaixo, egun hon hemen nago, nik beti daukate pegatina bat kamaran, ze bitartean dauzkat ez dakiz zenbat leiho irekita, eta entzuten zaituztet, baina paso ematen ez diazuen bitartean, banoan ere 1000 gauza txiki egiten, eta nola ez bai, nahi dut partekatu nire maite duta. Zein da nire maite duta gaur? Igual hor, erabaki beharko dut bat, zuenak entzuten egon naiz, eta esango izuet, atzo amaitu genuela, aipatu nizuen, igandetan jabetze eskolan,
eskolan, tailerrak eman dituguna, lantegiak eman ditugula Ane Gebarak eta biok, 9-12 urteko neskei, 21 neska etorri dira lantegietara, bikain pasa dugu benetan, eta atzo izan zen azken eguna. Eta, bueno, deskantzatzeko ere, astia ere behar dugu batzuk ja, Porque, claro, igandero ere altzatzea goiz eta larun batean ere lan, eta ez dakit zer, baina, bueno, neskatila hauek kriston energia ekarri dute, eta atzo oso egun polita izan zen, ze etorri ziren gero azkenengo ordu erdian gurasoak, bueno, aitona monak eta ikustera, beraiek prestatutako erakustaldi txiki bat hori ikustera. Ariketak ziren, besterik ez, baina, bueno, superjefak izan ziren, egin zuten ikaragarri ondo. Hori baino 10 minutu lehenago danak urduri, imaginatzen zu ez, 21 neskatila, baina nola egingo dugu, baina zuek txalo egiten duzuenean gehatuko gara, edo musika gehatzen denean egingo dugu eskultura, edo, bueno, baina gero, egin zuten ikaragarri ondo, eta beitu, gero guraso batzuekin hizketan, eta ama batzuekin hizketan, esaten zuten, jo, nere alaba oso lotxatia da, eta ikusi dut, benetan solte, tailer honetan ikusi dut gozatzen, eta horretaz ere jabetu gara eta biok, jabetze eskolan, neskei bakarrik, ze hori ere, eztabaida hori piztu izan zaigu, ez? Zergatik neskak eta mutilak ez, bueno, oso garbi geratu da, neskok emakumeok ere gure lekuak behar ditugula, pixkat aske sentitzeko, babestua sentitzeko, eta hori nolabait islatu zen atzo, bai erakustaldi horretan, baina bai eman ditugun tailer horiek guztietan, ezta? Eta ama honek esaten zian, jo, nere alaba ikusi dut benetan gozatzen, eta bera da esaten zian, eta gaina nik bat egiten nuen horrekin, empatia total, zen ni gaztetan ere olakoan nintzen, altua naiz berez, nahi nuen pixkat ezkutupean gorden ere burua, lotxatian nintzen, baina ilusio pilo batekin, adibidez dantza eta horrelako gauzak, baina aldi berean ere, enuen inork ni ikusterik nahi. Eta esaten zian hori, jo, alaba, altua izan da, lotxatia eta beti hilearen atzean dagoela, eta holar, eta ikusi zuela, benetan gustora tailer horietan beraz, jabetze eskolak eta feminismoak egiten duen lan handi honekin nere maite duta, eta hori izan dela erantzun honena, eta etorkizun ederra daukagula aurretik, nahi duguna izango gara, hori izan da tailerren izenburua, eta nahi duguna izango gara, noski baietz. Noski baietz, eta horrela maite dutak elkar banatuta aurrera egingo dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta aurrekoan, Josunerekin geratu zitzaigun horrela gai bat, aipatu nahi genuena, eta esan genion, Josune, zuk gai honetaz jakingo duzu, zuk esplikatu behar diguzu, eta ez dakit, aurpegitxoa jartzen du horrela, ez dakit, gaia ezagutzen duen, ez duen ezagutzen, baina bueno, guk esan genuen, neska eta bluesen eta kontu honekin zer. Orduan zer, Josune, gaia ezagutzen duzu, ez duzu ezagutzen? Bueno, informatu naiz, jantzi naiz, baina, bueno, lehen eskutik ere ez dut ezagutzen, nik ez duelako parte hartzen bluesa eta nesken kuadrilletan, hemen Gasteizen oso ohikoak dira, eta badira, ez, jaien erreferentea, La Blanca Andramari Zuriaren jaien erreferentea dira, ez? Hauek, ez dakite zuzena bilen, baina 50 urte baino gehiagoko historia badaukate, eta garai horretako Gasteizen, neskak eta, bueno, bluesak batez ere, neskak ez, bluesak, ateratzen ziren paseiloan, giroa alaitzen, ez? Musikarekin, abesten, dantzatzen, eta publikoa, jendea, gizartea juten zen, hoiek ikustera, eta hoiek animatzen zuten, hoiek ematen zuten giroa, ez? Jaiei. Eta hemen baditugu 28 kuadrilla direla uste dut, guztira, eta bertan ja integratu ziren aspaldian neskak, eta ze gertatu denez, Goiuri zuk galdetzen zenean aurreko astean, eta zanon, ui, naiz enteratu honetaz, eta horri bilina izpizka saltxeatzen, eta gertatu dena, bueno, orain pixkat albistea dena, da 28 kuadrilla hoietatik 6 bat edo
beste, aldendu zirela, banatu zirela, eta blusa eta nesken batzordea izan zen horretatik aldegin zuten, 7 kuadroi hauek, eta federazioa sortu zuten. Beraz, daukagu blusa eta nesken batzordea eta federazioa bestetik, bai? Mutur edo, bai, pixkat kontrajarrian daude, eta irakurri dudanagatik ere bai, hemen egiten den paseillo hori, paseillo edo paseotxoa horri deitzen zaio erdigunetik, demagun, independentzia kaletik hain justu ere eta dato kaletik, oiek kuadrilak, badoaz dantzan, kantan, txarangekin eta txistuekin eta horrela, zezen plazaraino. Zezenak ja, ez dia egiten, Gasteizen, baina garai batean bai, eta hori zen pixkat aitzakia, ez? Horra animatzen zuten giroa. Bale, gaur egun, batzordea eta federazioa pixkat muturtuta daudenez, hau ere paseotxoa egiten dute alardean bezala, ordutegi ezberdinetan, bai? Orduan, hor badago saltza eta hau dator 2015-etik. 2015 urtean, hor egon zen pixkat desadostasun hori, ze egon zen eraso matxista bat Gasteizen jaietan, eta nolabait erabaki zuten egun horretan etzela paseotxorik egingo. Bai? Egin zuten kontzentrazio bat, eta denek hartu zuten parte kontzentrazio horretan, baina gero, batzuk erabaki zuten kontzentrazioa behin egin da, aurrera egingo zutela paseotxoarekin. Orduan, 7 kuadrilla horiek hori egin zuten, eta batzordeak isuna jarri zien, eta ordutikan, 2015-etikan, bananduta daude. Zer gertatu da? Aurten, dakizuen bezala, Gorka Ortiz de Urbinak bere azkenen urtea egin zuen iaz, eta aurten badator Iñaki Kerejazuk pixkat gorpuztuko duena zeledoi berriaz, da? Orduan, ez dakit hau abia puntu edo eta ere bai udaletxean ere zinegotzi aldaketak, eta, egon dienez, erabaki dute, hau nola bait, batzordea eta federazioaren arteko tirabira hoiek, konpondu behar direla. Eta horretarako, bitartekaritza lanetan jarri du udalak Gizagune Fundazioa. Eta hori da pixkat orain arteko saltza. Gerokoak etorriko dira. Baina, bai ibili naizela irakurtzen hainbat albistetan, Gasteizoi, batez ere Gasteizoik, Soniaria dekomunari zinegotziari egindako elkarrizketan eta horrela. Eta aipatzen dute, blusa eta neska, arruntak, igual ez da hitza, baina esnaet, gizartean aritzen direnak dugu bezala, ez? Zuk galdetzen zenidan Goiuri, zuk ondo dakizu zer gertatu den? Bitu, hau, erabat agaztuta neukan. Nolabait gizartean ez duela hainbesterainoko oihartzunik sortu honek, bai? Azkenean, jaietan giroa ikusten dugulako, baina, hor da saltza, batzordean eta federazioan dauden kuadrillak, neska eta blusa kuadriak, azkenean aurten bat egingo duten, eta ez dakit edo federazioak hitz horrek ez duen baliorik izango eta danak batzordean integratu, edo auskalo. Baina horretarako Gizagune Fundazioak bitartekaritza lanak egingo ditu. Oso ondo, bale, uste dut kokatu garela, ulertu dugu dela pixka bat Zaiatu naiz pixkat pedagogikoki azaltzen, zen ere kostatu intzait gainera neri olako izen potoloak batzordea, federazioa, galdu egiten naiz, baina hori 28 kuadrilla hauetatik gehienak daude batzordean, eta banaketa horren ostean 7 bat juntzien federazioa sortzen edo. Bai, ez zerretxa, horrelako hitzak eta hasten direnean, bilkura, asanblada, federazio, elkarte, batzutan zaila izaten da, ze inork ez dio uko egin nahi izenari, ez? Denak kontsideratzen dira blusa eta nesken elkarte, edo blusa eta neskak, eta ez diote izena aldatuko, baina tira, oraindik denbora desiente daukagu festak iritsi arte, eta ikusiko dugu, urrengo hilabeteetan, abuztura arte, gertatzen den, nola joaten diren bilera horiek, bitartekaritza lan hori, eta gero abuztua iritsitakoan, festetan herriak zerbait nabaritzen duen, obera esan nahi dut, espero dut obera izatea, aldaketarik badago izan dela obera, eta
Eta bueno, bai Arabarrek eta baita Euskal Herriko beste puntutatik Gasteizeko festetara joan nahi dugunok, disfrutatu ezagun neskekin, bluesekin eta antolatzen den ororekin. Zu han egon bezala festetan, Josune? Beitu, ez dakit, aurrekoan Junek esaten zuen, egutegia dana itxita izatea, ni badakite ezkontza badaukadala uztailan, eta gero abuztuan, ez dakit, batzutan, beitu, hemen bakarrik 5 egun dauzkagu, ez diela Bilbokoak bezala, jaiak, baina neri batzutan lehenengo egunarekin txispuna egiten duzu, urrengo egunean ajea, nahikoa daukadala egun bakar batekin, nire gustatzen zen zait abuztuaren 4, txupinazoa da, orduan jaisten da zeledoi, eta posible izango da igual, egotea, baina ez naz geratzen gaztetan bezala, egun guztietan, nahiago esaten dut, oporrak pixkat ere oxigeno hartu iritik kanpo, asko maite du nere iria, baina noizean behin alde egin behar dugu. Baina, nik uste dut hau, holan ibiliko dala, zao, gai hau, eta gerturatu ala informazio gehiago ekarriko dizu edala. Oso ondo, eskerrik asko Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, guk ere oporrak emango dizkizugu orain, disfrutatu astelenarekin, eta edo nahi baduzu geratu mikroaren beste aldean, entzuteko Dona Epeianizek kontatu behar diguna, zezinez interesgarria da. Eskerrik asko Josune. Eskerrik asko zuei, agur. Ragoak, bigarren kafea. Egun ondona. Egun on. Zer modu zaude? Ederki, gogotxo etorri nahi zau. Gogotxo. Astelenon. Bueno. Ze ilusio egiten digun astelenetan etortzen zarenean, ze astea beste modu bat ere gustatzen dugu. Bai. Neri ere asko gustatzen zaitu nea etortzea. Quiero pensar que me echaste menos. Aurreratu dugu gaurkoan gaia gure barneko aurra izango dela. Temazo. Zer esan behar kontatu behar diguzu honen inguruan, zer da gure barneko aurra? Denok dugun aurra bakoitza berea, evidentemente ez dakagu denok berdina, eta bizitzako gauza guztiak horre metatzen dira nola baitez. Askotan badegu sinesmena edo esaera esaten duguna, bueno, hau jazta pasada eta listo nahikoa, ez? Agur esaten diogu, eta ez da ala, bizitzan gelditzen zaigu dena barruan, eta eskerrak, behar degulako hortikan ikasi, desikasi, hori kontuan hartu evoluziorako, bai pertsonala, bai gizartearena, eta orduan, izan garen aur hori, izan garen erabe hori, eta bertan bizitako esperientzia ezberdinak, bizipen ezberdinak gure barruan daude ere, bai. Pozgarriak izan direnak, tristeak, beldurgarriak, mina bizi degunean eta plazera bizi degun guzti hoiek gure barruan daude. Baina hori, karo, ez dago gure konstientean, ez gera konstiente eta ez ditugu beti gogoratzen. Baina bai gure mundu emozionalak edo bai gure gaitasun emozional guzti horrek bai biltzen ditula, esperientzia hoiek, eta hor metatuta daude. Horregatik askotan, nik esatet matriuskak bezala funtzionatzen dugula, ez? Gu gara, heldua garen hori, gara kanpokoa, eta juten baldin magea pixkate kapak kentzen, ikusten ditugu hor, gure gu ezberdina daudelak, txikiagoak, baina hor informazio asko metatuta dagoela. Ez, askotan hitz egin dugun bezala, ez, badaude jokaera edo esperientzia batzuk zeinak bizitzen ditugunean hoiekin tortzen zaizkigu, bizipen edo oroitzapen batzuk, zarrak direnak, ez? Askotan ez konstienteak dira, baina hor daude, ostras, beti egiten dut berdina, edo historiak errepikatzen dira, edo dena delakoa, ez? Gu dakigu irakurtzen, dakigu ibiltzen, dakigu harremantzen, ikasi dugunagatik. Eta ikasi ez duguna, edo zailtasunak izan ditugun hori, edo minak jasotako min guzti horiek ere hor daude. Eta gelditzen zaizkigu zauri moduan. Eta ontazia hitzein genuen, dela
saio batzuk edo programa batzuk, hitz egiten genuen zauri ezberdinetaz, abandonoaren zauria, retxazoaren zauria, injustiziaren zauria, humilazio eta traizio zauria, dira, hoiek enumeratzen dira zauri nagusi bezala, hor daude, nolabait zauri hoiek metatzen dute bizipen mingarriak, esperientzia mingarriak, eta hori ez, humilazio ezberdinak, traizio ezberdinak, eta hala izan ez badira ere, gu bai bizi izan ditugu horrela, eta orduan horrela metatzen ditugu. Eta horren ikusi dugu pixkatzen nola dakan eragina honek gure helduaren bizitzan. Y en mi querer nadie manda. Te quiero porque me sale de los... Bueno, nere barneko aurra entzutuko desiatzen dago, Bai, niri, honekin konektatzea asko gustatzen zait, niretzako pertsonalki esperientzia oso sendatzailea izan zen eta bada, beti ere egiten dudanean ariketa hori, ez? Barruko haur hori zaintzearena, entzutearena eta maitatzearena, eta hor zerbait sendatzen dela sentitzen dut, eta nire lanean hontan jarduten dugunean, barruko aurrori zaintzen eta sendatzen, ikusten dudana, minez inguratu badago ere, oso sendatzailea da, eta gero hor zerbait osatzen da, eta pertsona nolabait, batzutan laguntzen dugu, ez? Isten kapitulo batzuk, zeina beharrezkoak dira, ez errepikatzeko behin eta berriz egoera, joera edo emozio antzekoak. Nola jakin dezakegu minak ditugula hor zauriak sanatu gabe? Nola baite frustrazio handia bizitzen baldin badugu etengabe, sentitzen dugu oso frustratuta gaudela, adikzioren bat baldin badugu, ezin kenduta, nahi dugu kenduta eta ezin dugu, ez? Oso exigenteak eta perfekzionista garenean, aurrekoan hitz egiten geruna, hor badago zerbait, zeina ez da inbeste logikatik funtzionatzen duna, baizik eta hor emozio asko daude horra agian kateatuta, eta horrek, edo emozio horiek eramaten gaituzte exigentzia edo perfekzionismo horrekin nolabait gu orekatzea, baina badakigu ez dugula orekatzen, ez? Sentitzen dugunean ez dugula merezi ezer onik, ez? Nik ez dut merezia, ez dut merezi, bixate, ez dugu ezer merezi, ez? Sinisten dugunean, horre ez auri potenteak egon daitezke, ez dute zer balio, ez? Horren atzean, badago ere zauri ezberdinak egon daitezke, biktima garenean beti. Ez? Eske nik beti dena egiten dut ondo, baino beti dena teatzen zait, eta nik ezakate zerren ardura, ez? Frustrazioarekiko tolerantzia gutxiago daukagunean, oso jeloskorra garenean, defentsan bizi garenean, ez? Beti atakatuak izango bagina bezala, ez dakigunean jolasten, ez dakigunean disfrutatzen horra askotan egoten dira zauriak ateatutak. Eta kuriosoa da, gertatzen dena heldu garenean eta dakagunean ditugunean zauri ezberdinak gure aurrarekiko edo gure aurrarekin lotuta, ja ez digu balio kanpoko pertsona heldu gure gurasoek, gure bikotea, gure lagunek, gu zaintzea, bai balio digu hori gure helduak jasotzen du, baina gure aurrak behar du gu garen heldu horrek zaintzea, aur hori. Hau da, gu ikustea, ostra maitia, eske hemen desbalorizatua sentitzen naiz, nik zaintzen zaitut, nik ulertzen zaitut, nik ematen dizut begirune hori, ez? Askotan, jasotzen dugulako kanpotik begirunea, baino guk zauri hori piztuta baldin badakagu ez dugu hori jasoko, ez dugu begirune hori dugula sinistuko. Adibidez, txikitan, imaginatu, 8 urtekin, gure lagunek egiten dute zorion festa bat, ez? Zorionak ospatzeko festa bat, eta ez gaituzte konbidatzen. Eta gainera denak burlatzen dira gutaz, egiten digute burla, eta gezurretan aritzen dira, ez? Ez dugu festarik egingo, baino, hor gezurra handiak eta gu hor traizioa, humilazioa bizitzen dugu.
hori oso potentea izan bada guretzako agian zauri bezala gelditu zaigu, eta gero heldutan, orain ditugu 30 urte, eta gertatzen da kuadrian gaudenean, eta talde handian, edo talde txikian gaudenean, hasten direnean lagunen artean, pixkat plan ezberdinak egiten, eta igual ez digute segituan esaten, aizu, etorri gure gana, edo hau gaude esaten, ja pizten zaigu zauri hori, eta hortik jokatzen dugu. Min horretatik, ez gera gai nolabait ikusteko heldua garen hortatik, bueno, pertsona hauek bere plana egiten ari dira, edo orain komunikatuko didate, edo ez naute humilatzen ari, edo ez duten nahi nik ez partea hartzea, baizik eta komunikazio falta egonda, edo ez? Baina zauri hori dagoen bitartean gu biziko dugu, txikitan bizitako traizio hori, horrela funtzionatzen dugu. Horregatik askotan ditugun erreakzioak horrekiko dira, edo desmesuratuak nolabait, errealitatean, gaur egungo errealitatean ez dute zentzu askorik, baina, karo, juten gara atzera eta ikusten dugu hor zauriak daudela, eta horrek zer ikusia duela gu izandako aurrarekin, eta gu genitun rekurtso horiekin. Todos me dicen el negro llorona. Nik nire barneko aurrari aitortza modura, ari nintzen pentsatzen, ez dakidala den, nik aur hori zaintzeko, edo aur horrek ni zaintzeko, egiten dudan gauza bat dela, nire etxeko ispiluan, daukadan ispilu handia, gorputz osoko ispilu horretan, daukat nire txikitako argazki bat jarrita. Eta orduan, bagian ispiluan begiratu eta pentsatzen dudanean, ez dakit ez, horra pentsamendu itxusiak, edo goiurize itxusi zauden, edo zaurpegi txarra daukazun, edo ze itxusi aipurdi hori, edo beso horiek zen azkagarriak, horrelakoak etortzen balin bazaizkit, ispiluan ere burua ikusita, hor daukat nire goiuri txikiaren argazkia jarrita, eta orduan gehiago kostatzen zait, horrelako gauzak esatean ere buruari, ze ari naiz neska txiki horri ere esaten, horrelakoak. Eta neska txiki horrek ez ditu merezi horrelako esaldiak. Eta orduan, bada modu bat ez dut hori pentsatuko neska txiki hori zaintzeko, baina benetan neska txiki hori ari da ni zaintzen. Zen nola neska txiki hori, goiuri txiki hori hor dagoen, berak zaindu egiten hau, eta bera da ekiditen duena nik pentsamentu txarra hauek edukitzea. Agian zu ari zara zure burua zaintzen orain, baita zure aurra zaintzen beraren gatik, ez? Nik, horrela irakurriko nuke, edo horrela irakurtzen dut, ez? Zuk egiten duzu heldu bezala, bai esfortzu hori esatea, eske aurronek ez du hori merezi, eta horrari gara gure burua zaintzen, oso kuriosoa da, ez? Ze, zuk esaten duzun bezala askotan, gu zainduak ez garenean sentitu, ez degunean sentitu, behar genuen hori, gure beharrak asetuta genitula txikitan, horrelako mezua jaso izan ditugulako, edo beste hainbeste gauza, eta hau, denoi gertatu zaigun zerbait da, denok ez ditugu izan gure beharrak beti asetuak, horregatik denok ditugu zauriak, bakoitza bereak, bere tamainan, eta bere bizipenekin lotuta. Hori bizi izan dugunean, utxune hori bizi izan dugunean, askotan beti, heldua garenean, gure joera da beste helduei, edo inkluso gure barneko aurrari, ez herri eta botatzea, ez gaituztelako zaintzen, aizu zu zaindu bar nauzu, ez? Eta hemen da pixkat gelditzea eta kontzientzia hartzea, bale, nik naiz heldua orain, eta nik zaindu dezaket barruko aur hori ze bai daude minak, ez? Zuk esaten duzun bezala, askotan jasotako mezuak daude, edo ditugu barneratuak egi moduan, eta gu heldu garenean, hasten garenean esaten, ostra, hau ez diot esan nahi nere barruari, hau ez diot esan nahi nere aurrari, ze ez du merezi, ez dut merezi, eta horre ari gera egiten gure burua zaintzeko eta gure aur hori zaintzeko bide handia. Hemen indiokerrek dio, nere ustez daukagun aurra beti etera berdugu, izan zaitez Peter Pan. Llorona, llorona, llévame al río. Bueno, Peter Pan izatea beste kontua da. Importantea da gure aurra ez ateratzea aurra bakarrik, baizik eta zaintza eta ardura ateratzea gure helduaren parte horrekin, zeina hartzen duen eskutik gure aurra, eta zaintza ematen dion, ze aur guztiek behar dute helduaren zaintza denek behar dute. Jaiotzen garenetik, ja heldu bilakatzen garen arte beraz, neurri ezberdinean, noski, eta aur bakoitza bakarra da,
baina gure aurrori ere zaindu behar dugu, eta gozen baldin badugu hor bakarrik, gertatzen da erreakzioak ditugula, erreakzio emozionalak, akzio emozionalen ordez. Beraz, zer egin dezakegu, ez, aur honekin konektatzeko, neri asko gustatzen zait kontsultan egitea ariketa bat, zeina bai esperientzia mingarrietik abiatuta edo abiatu gabe egiten dugun gure aurra ikusi, zuk esaten zuen bezala Goiuri, argazki batek aldigu lagundu hortan, ez? Gogoratzeko ginen aurrori, edo argazki gabe irudikatu, gure irudimenera begiak itxi, eta aurrarekin konektatu agian logelan dagona, agian jolasten kalean, eta nolabait sentituta ikusi beraren gana gerturatzen garela, ez? Eskutik ematen garela, bere begietara hurbiltzen garela, eta ikusten dugula, ez? Eta adierazten diogu ikusten zaitut. Hemen zaude, eta hemen nago zurekin, ez? Eta hor hurbilketa bat egin dezakegu izandako aur horri, eta hor sentituta ikusi ze emozio edo ze sentsazio ezberdin pizten zaizkigun. Ze askotan hurbiltzen garenean gure aurrari erretxazoa etorri dakiguke, nolabait esaten ostras, ze gogorra hau, ez? Edo guztiz kontrakoa gertutasun pilo bat, zeina, hor egon bar dira esperientzia mingarri handiak, gertatu daiteke intentsitate emozional bizia sentitzea momentu horretan. Beraz, ala baldin bada, ariketa hau ere egitea lagunduta beti ere laguntzen du, ez? Bai profesional batengatik, terapeuta edo psikoterapeuta batengatik, edo ondoko konfiantzazko pertsonak, baina bai barruraka egiten dugunean lan, bai bakarrik egin dezakegula noski, baina sentitzen baldin badugu hori maneiatzeko gai edo presez gaudela, beti laguntza hori eskatzeko aukera dakagu. Bide batez, abesti honak proposatu dizugun, Dona Peianiz Nietok tarte hontarako, Entzuten ari garen hau da Txabelaren La Llorona. Yo te soñaba dormida, llorona dormida. Gure lankide Mai Gorostiagak beti esaten du, berari etzaiola gustatzen esatea nerabean nintzenean, edo aurran nintzenean, bera kontsiderantzen duelako, bera dela, gaur egun dela, aur, nerabe eta heldu. Eta ez dela aurra izan nintzen adin batetik bestera, eta hori bukatutakoan nerabe egin nintzen, baizik eta orain naiz aurra gehi nerabe, gehi gazte, gehi heldu, gehi adineko, eta izango naiz adineko oraindik ez, baina horrela, eta asko gustatzen zait planteatzeko modu hori. Matriuska horiek, ez? Azkenean ni naiz, izandako hori eta gaur egun naizena. Oso interesantea da hori, eta bai da planteamendu bat ez azteko gauzak, eta behintzat ez sinisteko pasadena pasadelaia. Sí, porque te quiero, quieres, llorona, quieres que te quiera más. Eta nik gaur gure aurrarekin konektatzeko gutuntxo bat ekarri dut, hitz batzuk, niretzako esan bezala oso ariketa interesgarria da hau egitea, gure barruko partearekin konektatzea, gure zauriekin, gure hauskortasunarekin eta gure indar guztiarekin, ez? Hauskortasunaren ondoan edo hauskortasunarekin bat gure indarra dago. Hitz batzuk ekarri ditut, maitasun askoz, maitasun handiz, konpartitu nahi ditut hemen zuekin. Nolabait, entzulei gero, laguntzen baldin badie parte goxo hauskor eta indartu horrekin konektatzea, zuekin eta zuentzako. Despacio logro sacar. Ene aur maitea. Gaur une bat hartu nahi dut zugana zuzentzeko. Zenbat maite zaitudan eta zenbat baloratzen zaitudan esateko. Badakit batzuetan beldurtuta, bakarrik edo zaurituta sentitzen zarela. Eta men nagoela zuretzak jakin dezazun nahi dut, orain eta beti.
Gazteagoa ginenean elkarrekin igarotako une latza gogoratzen ditut. Badakit, une batzuetan abandonatuta, ez ulertua edo beste ekintzengatik zauritua sentitu zinela. Zuri mina ikusi dut. Zure mina ikusten dut. Sentitzen dut eta ulertzen dut. Mina handia pasa duzula badakit, eta orain ni hemen naukazula zu zaintzeko adierazi nahi zaitut. Min hori jaso eta zaintzen dut, Maitia. Maitasuna, segurtasuna eta zoriona merezi dituzula jakitea nahi dut. Eta gaurtik betirako nire konpromesua zu zaintzea izango da. Ez zaude bakarrik. Nik zu laguntzeko nago hemen, zuri entzuteko eta sendatzen laguntzeko, elkarrekin zuretzako nago. Helduen bizitza oso askar doa askotan, eta despistatu eta banago, zurekin nagoela adierazi nahi dizut. Egunero zutaz gogoratuko naiz eta barrura begiratuko dut nola zauden ikusteko, zurekin konektatzeko, merezi duzun zaintza izan dezazun. Nere maitasun eta eskerron guztiarekin, zuretzat eta zurekin ene aurra. Ze polita. Tengo ganas de verte, tenerte delante, para ver qué se siente. Ze polita, dona. Olako hitzak, barruarekin konektatzen digute, eta konektatzeko era, xamurra da, eta gertutasunetik, beraz, hitz hauek, edo horrelakoak, edo bakoitzaren barrukoak, laguntzen dute horrekin, ez? Ez bada zaigu ateratzen, gutuntxo hau entzun dezakegu, eta egin erakita hori, gure aurrarekin konektatu dezakegun, eta guk nahi baldin badugu, bakoitzak nahi baldin badu, gutun hori idatzi, ez? Edo konektatu, edo esan aurrori, zoragarria. Eta hortikan, abiatu, ez? Ikusteko ze harreman dagon edo egon daiteken. June Maitia! Medio kilo de fresas, porque el frutero las tenía de oferta. Besarka bat emango nizuke, baina eske, hainbeste kableen artean ezin dugu. Hola ezin da, Hola ezin da. Aztelen ezin da, hasi. Baina hola ezin da ondo. Bai. Y ver una mierda en el sofá. Badakizuegu oso negar egitearen aldekoak garela eta malkoak botatzaren zalea garela, eta hemen irratsaio honetan negar egiten dugula gutxi gora bera 2 astez behin hemen zuzenean, eta torion hartzen dugula eta donak uzten digula, baiet. Noski. Ez dezuen ere permisoa behar, baina bai. Zuzara gure terapeuta emozional ofiziala. Ze polita, June. Eskerrik asko zuen malkoengatik. Ez dakiz zer ikutu dizun, baina gehiegi. Polita da, nei berba ezu askotan gomendatzen dut olako momentuetan altxatu, ura pasa aurpegitik, ura hartu, ez, pixkate sintonizatzeko gure sistema ere bai. Baina, posten naiz, gustatzen zait, ni beti esaten lanaren parte dela emozioak mugitzea, hemen ere bai, eta, aurrekoan nik formakuntza bat egiten ari naiz, eta nire aurrari idatzen nion gutun bat, idatzen niola oso azkar, ez ariketa batzan, eta esan, venga, azkarringo bet, eta idatzen ari nintzen ari diren, eta gaur esan dut, zer ekarri dezaketonea zerbait neutral moduan, baino maitasun guztiarekin, eta nolabait kartatxo hori, gutuntxo hori idatzi dut, eta zerbait mugitu bada, arna sartu eta utzi hori reposatzen, eta onartzen beti ere mugitu dena, emozioak ez dira txarrak, ez daude emozio txarrak, ez daude emozio onak ere ez, zerbait mugitu bada, mugitu dadila, gauzak berkolokatu behar dira askotan, erori edo kolokatu diren era askotan mingarria zaigulako, beraz, maitasun guztiarekin gure barneko aurrarentzat. Eskerrik asko dona, eta horrela esen negar batean iritsi dira goizeko 11 eta Naiz Irratiko estudio zentraletara joan behar dugu, azken ordua ezagutzera, egunon Egoi Belategi.
Egunon baita zuei ere eta azken orduko garrantzitsuarekin gatozela, 3 urteko paralisi instituzionalari amaiera emanez 275 milioi eurorekin Iruñek inoizko aurrekonturik altuena izango du EH Bildu geroa bai zurekin Nafarroa kasu honetan, udal gobernuaren eta PSNren akordioari esker, goazen zuzenean protagonistekin pozik delako noski Joseba Siron alkatea batez ere esandakoa. 3 urteren ostean lortu dutelako Nafar hiriburuak aurrekontuak edukitzea eta kutsu sozial nabarmenekoak gainera. Bueno, lehenengo eta behin utziazue esaten oraingo aurrekontu hauek izango direla ezberdinen arteko lanaren emaitza. Eta hori importantea da adieraztea. Azken finean, honen bitartez, Iruña, azkenean, eta urte pilo bat pasa eta gero paralisi horretatik aterako da. Alde guztiek akordiorako erakutsi duten borondatean nabarmendu dute ere Koldo Martinezek eta Txema Mauleonek geroa bai eta zurekin Nafarroako bozeramalek urrenez urren. Ez da beste batzutan akordioak lortzea oso zaila izaten da, oraingo honetan ikusten esango duke errazago izan dela. Honek argi eta garbi utzi du noski 4 talde progresistok Iruñeko udalean gogoz geundela, nahi genuela Iruñak aurrekontuak behar zituelako eta destacar la importancia del acuerdo, ¿no? Yo creo que junto con la moción de censura este es el segundo gran paso para un acuerdo de futuro, un acuerdo de ciudad, ¿no? Que va a sacar a... Noski akordionetan sakonduko dugula informazioaren ariaren bigarren edizioan eta baita ere langabeziaren datuetan jaso ditugulako esatea onak direla, ez onegiak, baina gutxienez 310 langabetu gutxiago daudela, edo lagun gutxiago da langabezian aurreko hilabetearekin alderatuta. Errepidetara begira, dio trafiko zuzendaritzak autopilaketak topatuko dituzuela, Nazional 121A errepideko irteeran, Irunparean eta Baionarako norantzan zehazki, puntu horretatik orentxe bertan diote autopilaketak amaitu direla, beraz, lasai egon puntu horretatik igaro behar baduzue, bakarrik esatea Iger Lurmuturrera doan errepideak gutxienez, beste 2 edo 3 hilabete zitsita jarraituko duela, atzoko egunez bertan emandako Luiziaren ondorioz. 12 minutu ditugu, hementxe utziko dugu esan bezala eguerdiko 12etan buelten izango dela informazio gehiagorekin eta ordura bitarte gozatu bigarren kafeaz. Aio. Eskerrik asko Egoi Belategi, guk aurrera egin behar dugu gai nahiko bitxiarekin. June, Aritz, zuek hemen lanean zaudetela komunera. Bai, komunera. Hemen? Lanean. Behin edo bitan. Bale, orain ikusiko dugu, ea bataz bestekoaren barnean zaudeten, kanpo, orain entzungo duzu hemen historio bitxi bat kontatu behar dugu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I never came to the beach or stood by the ocean. I never sat by the shore under the sun with my feet in the sand, but you brought me here, and I'm happy that you did, 'cause now I'm as free as birds catching the wind. Thought I would sing, so I never swam. I never went boating, don't get how they are floating, and sometimes I get so scared of... Kontua da, Jobatuz izeneko webguneak, lana topatzeko webguneak ikerketa bat egin duela. Ikerketa berri bat, 4.600 parte hartzailerekin, eta, garrantzitsua izan omen da ikerketa hau eta urtean zehar lanean aritu omen dira ikerketa hau argitaratzeko. Eta orduan, pentsatu dezakezu, zeri buruzkoa da ikerketa, zer da, telelanaren ingurukoa, adimen artifizialak gure lanpostuetan izango duen eraginaren ingurukoa, soldakta arrakalaren ingurukoa. Ez, Jobatusek bere indar guztia jarri ditu, deskubritzeko zenbat aldiz joaten garen langileok komunera, egunean zehar, zenbat irauten duten komunerako bisita horiek, eta zer egiten dugun komunean. Arrapazak. Stay the same, nothing will change.
It'll be us just for a while. Jobatu zen ikerketak dio, zenbat aldiz esan duzuzuk, June? Nik esango nuke behin eta agian bitan. Aritz? Bai, nik berdin esango nuke, bitan igual. Ikerketa honen arabera, 2 eta 5 alditan joaten gara komunera, lanean gauden bitartean. Bulegoan gauden bitartean, hori omen da. 2 eta 5 artean, eta izaten direla 3 minutuko komunerako bisitak. Orokorrean. Orokortzen ari gara, baina... Hemendik komunera ez daude metro asko eta denbora gutxi galtzen dut. The sky is so blue in Malibu, next to you in Malibu, next to you. Eta ez hori bakarrik. Ikerketa honek dio, galdetutakoen eguneko ia 5 dioela masturbatu egiten dela. Lanan? Bai, bulegoan. Bulegoan. Bai, bulegoko komunera joan eta eguneko 4,5 dio, masturbatzera joaten dela. Baino, zuen harridura nahiko normala iruditu zait, ze ikerketa Espainiar estatuan egin dute, eta gutxien masturbatzen direnak, komunean, Euskalduna dira. Galiziarrak eta Euskaldunak dira. Beraz, harritzeko modukoa irudikutuko zaigu guri, agian Espainiar estatuko beste probintzi batzuetara joan, eta han galdetu ezkero, ez dira beste harrituko, baino hemen bai. Nik datu hauek botatzen dizkizuet, bitxia iruditu zaidalako eta esan dudalako. Hagoazen komentatzera, ezagit zerbait daukazuen gehitzeko ikerketa honen inguruan. Gutxi dago gehitzeko, no? A ver... Nik ulertu ezaket, bulegoan bali mazaude aspertuta, eta, ezin dut mugikorra hartu nire postua, jongo naiz mugiakin pixkati biltzat esango komunan joala. Eta, ezakit. Agian ulertu ezakit. Ezakit zein erantzun nahi diot, eta, komunean, masturbatzea nahia. Claro, audio bat dialtzeko, jendea zentzuteko, edo, pixka bat lasaiteko, eta zure gauzetan neoteko, baina, ostras, kontzentrazioa berda, bai, ez dakit. Ez da erresa, Hemendik aurrera badakizue, zuen lankideak ikusten badituzue, askotan joaten direla komunera eta irrifartxo ateratzen direla komunetik, badakizue zergatik den. Edo behintzat, eguneko 4,5 zergatik egiten duen hori. Aurrera jarraitu behar dugu, 2. kafearekin. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak lasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgowko gizartea beziki queer baita, eta transidentitatea beziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entxatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, imandit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela
kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu bat, ez? Beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraitan umezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Bai. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sufritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere jaiteara lanaz sufritzea eta dirua egitea sufritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sufritzen, eta beraz hori ez da lana, zeta lana egiten dutalarik behar duzu sufritu, eta behar ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. I've been watching you for some time. Can't stop staring at those ocean eyes. Burning cities and napalm skies. 15 flares inside those ocean eyes. Azken egunetan ari duen eguraldi ederronek uda gogoraraztea zaila dela esan dezakete askok. Baina izango dira beste batzuk udako berotasuna edota giroa gerturatzea nahiko dutenak. Beste batzuk ordea, eguraldiagatik baino, udan egingo dituzten ekintzengatik nahiko dute ekaina azkar iristea. Aur asko izango dira ikasturtea amaitu eta gelako lagunei agur esateko gogoz egongo direnak, beste lagun batzuk egingo baitituzte Abaigarren, Bernedon edota Goñiko udalekuetan, Euskal udalekuetan. Oraindik goiz irudituko zaie batzuei udalekuez hitz egiten hastea, neguan bai gaudeta, baina izen emateak gaur irekiko badira, hobe informazioa lehen izan, eta oraindik zuen seme-alabek tokia izatea zerrendetan. Beraz, udalekuez hitz egitera etorri da gaur gurera, Mikel Sa. Egunon, Mikel? Egunon. Ongi etorri. Lehenik eta behin pixka bat udalekuen oinarrietara joatea gustatuko litzaidake. Azkenean, zuk nola deskribatuko zenituzke Euskal udalekuak? Ze oinarri dute? Vale. Euskal udalekuak dira hori udaleku batzuk, balio batzuk dituela konkretuan, eta bertara goazen militanteak gara begirale eta sukaldariak. Eta da voluntario egiten dugun lan bat, adin ezberdinetako umei eskaintzen zaiona, eta pixkat hor, hori da ere bai uda eta beste aizialdi eredu bat, ematea eta eskaintzea Euskal Herriko ume ezberdinei. Ados, orain goazen guraso bati deskribatzera udaleko hauek. Zer esango zen edute guraso bati harren aurrak bertara joateko? Vale. Guraso bati esan barzaiona da, ez direla beti eskaini zain dizkibuten udalekuak. Badauka disfrutatzeko espazio bat, baina baita ere ikasketa prozesuarekin hasteko espazio bat. Eta orduan hor bai, ez pixkat balio horiek oinarren hartuta guk bai egiten dugu pixkat ibilbide bat ere bai umei eskaintzeko, zer den testuinguru batean bizitzea, ze zapalkuntza eta ze bizipen ezberdin ere bai ditugun, pasako dituzten, eta hori pixkat ere bai kudeatzen, akonpainamendu hori egiten eta
eta beste bat sortzen ere bai, ez bakarrik aisialdiarena, baita ume sujetu eta identitate horren gainean. Ados, nik uste gurasoak konbentzitu ditugula. Eta aur bati, zer esango zenioke? Aur bati esango nioke mila modutan alduela disfrutatu udalekuetan. Hor egia da ez, umek ere bai dituztela perfil ezberdinak eta agian sozializatzeko eran edo hainbat prestatzen diren hainbat ekintza ez dira guztiz edo ez dira agian ez dira gustokoak, baino da oso egitarau zabal bat urtean zehar prestatzen duguna eta bai daukagula ideia hori edo ikuspuntu hori perfila ezberdinetara ere bai iristeko. Ez dira ekintza berdinak beti, eta orduan hori disfrutatzeko datorrela, ondo pasatuko duela, eta laguna asko ere bai egingo dituela. Aipatu duzu balio batzuk dituela oinarrian, noski euskaraz izatea da bat, zein dira zuek azpimarratzen dituzuen balioak eta zelanketa egiten da? Bai, hor balioen artean, bai ditugu agian dimentsio ezberdinak dituzten balioak, agian dimentsio gehien hartzen duen balioa euskara da. Gero ere bai feminismoa kriston espazioa dauka, eta egia da orain ari garela pixkat hori ere bai hausnartzen, eta agian ibilbidea transfeminismorantz gabiltzala eramaten. Eta naturarekin ere bai baditugu hainbat balio, nola harremantzen garen, zer behar dugun, hortik pixka tirata, eta nik esango nuke hau dela. Gero sartzen dira balio, pilo bat balio, zeharkakoa delako, eta horrela bai ulertzen dugulako, baina nik uste horrela ulertzen dela ere bai nondik jotzen dugun. Eta horrelako gaiak nola lantzen dira udaleku batean, ze agian klase batean erreix esan daiteke, tailer bat ematen dizut, edo baina udaleku batean berez uda pasatzera doaz, ondo pasatzera doaz, nola lantzen dira horako gauzak? Bai, hor argi izan behar duguna da, oso barneratuta dugula ere bai guk ez baldin baditugu prozesuak ematen, ezin dizkiegula prozesu horiek beste era batera erakutsi edo eskaini berdaratzen diren umei. Orduan, hor prozesua da lehenengo guk egiten ditugu prozesuak, eta gero ja moldatzen ditugu adin ezberdinetara eta ekintza ezberdinetara. Orduan pixka da hori ere bai ez, hartzen ditugu, berrikusten ditugu ekintzak, ze balio sartu diren edo nahi ditugun sartu ekintza honen barruan, eta pixka hori ja diseinatzea. Eta beti da sorkuntza prozesu bat. Orduan guk ere bai, horretan jarraitzen dugu, ez? Gauza batzuk ere bai, baditugu eta mantentzen dira, baina beti gaude hor sorkuntza prozesu batean eta lan prozesu batean. Aipatu duzu lehen, monitore zoazten guztiak eta sukaldari zoazten guztiak militante zaretela, voluntario zaretela. Nola sortzen da hori eta nola lotzen zeate zuek pixkanaka jende gehiago sartu beharko da? Bai, hor pixkat aipu txiki bat. Egia da gustatzen zaigula esatea ezitzaile garela. Pixkat monitoretza eta sujeto horretatik nahi dugulako aldendu. Egia da bagiraleak garela, baina ezitzaileak gara inaundi batean. Hori, lehen komentatu duenagatik, nahi dugula ere bai bertaratzen diren umeak ezi pixkat gure balioetan. Eta guk askotan egiten duguna da jendea fitxatu, horrela esaten diogu fitxajeak egin, eta gero ja ditugu urtean zehar hainbat data jarrita gure artean harremantzeko ere bai. Data horiek aldira izan guretzako aisialdia diren datak, edo izan daitezke lan egiteko datak. Eta gero ere bai, justa horten ari gara pixkat formakuntza batzuk bai jasotzen eta bai hausnartzen gure artean, pixkat zeibilbide hartu behar duen Euskal Udalekuak, eta hori ere bai bada bateragune bat guretzako, gustartzen direna bai aisialdia eta baita formakuntza eta lan esparru hori.
udaleku hauek, aipatu dut hasieran, ezta? Abaigarren, Bernedon eta Goñin ematen dira. 3 etxe ezberdin dira, 3ak, oinarri berdina dute, baina suposatzen dut ere bakoitzak bere erara mugituko dituela gauzak. Bai, etxe bakoitzak dauke bere xarma eta dira oso ezberdinak. Bai egitura aldetik, eta gero ere bai egitarauaren aldetik. Orduan, eta hori adinak ere bai tartekatzen direnez, umeek ere bai badut aukera ezagutzeko 3 etxeak, eta polita da ere bai. Ekintzak dira oso ezberdinak, bertaratzen den ezitzaile perfila eta taldea ere bai oso ezberdina da, beti egongo da hor ikasten dituzun gauzak eta gustatzen zezkizun gauzak, baina hor beti akompainamendu hori eta bide hori denok daukagu argi egingo dugula, eta orduan, bai, desberdinak, baino oinarri batekin. Bideo bat ere badagoela ikusi dugu, agian ikusi eta entzun egin beharko dugu. Ea ba. Euskal udalekutarako Paiazo pirata sorgin guri berdin batzen elkarrekin Aurten ere uda euskara murgilduta igarotzeko prest? Hemen dituzu Euskal udalekuak Goñin, Abaigarren edo Bernedon Euskaratik eta euskaraz, aisialdiaz, 11 harreman berriz eta askoz gehiagorekin gozatzeko aukera paregabea duzu Eman izena martxoaren 5etik aurrera gure webgunean Uda bete abentura, euskaraz zure eskura. Zatoz Euskal udalekuetara. Bideoa ikusi dugu pixkat kostata zijoan bideoa, baina, eskuragarri dutzua ikusi nahi izan ez gero udalekuetako webgunean. Eta, pixkat eginen etxe ezberdinen inguruan, eta aipatu duzu adintarteak ezberdinak dira, ezta? Nola banatzen dituzu adinak udalekoan? Ez dakit buruz. Orduan, begira dizada guraso bakoitzak, ze adintartetara bidali dezaken aurra, ezta? Aipatu bezala, dituzue, balorez berdinak eta suposatzen dut horrek ere ekarriko dituela aurrez berdinekin kontraesanak edo agian eukiko zen dituzten esperientzia bitxiak, ez da, aurrekin, nolakoak dira horiek? Bai, esperientziak dira ere bai modu askotakoak. Askotan guk ere bai hor hitz egiten dugunan gure artean, eta pixka gero anekdotiko bezala geratzen direnak, baina aldera izan esperientzia batzuk guk ematen ditugula irakaspen batzuk umei, gertatzen diren gatazka edo bestelakoengatik, eta batzutan ere bai haiek guri ikaspen eta irakaspen asko ematen dizkigute, hor sortzen diren utxune eta hainbat gauzengatik. Orduan, bai, bitxikeriak badaude, anekdotak badaude, baina hori, pixkat horretan, hor jarraitzen. Eta gurasoen gandik jaso izan dezue, noizbait, feedback modura edo, aurrak hau ikasi du, edo etorri da kontatzen hau eta hau horrela erakutsi duzuela, nolakoak dira gurasoekin harreman horiek? Bai,
Hemen ere bai, umekin bezala, gurasoen harremana ere bai, oso desberdina. Baina bai, guraso asko etorri zaizkigu eskerrak ematera, bai egiten dugun lan militantagatik eta sortzen dugun inguruagatik udalekoan bertan. Eta agian konkretuki ez digute esan hau ikasi dute edo, baina bai, gero nik uste dut hori ere bai erreflekatzen dela etxera bueltan eta haien ibilbidean. Hori ez da esaten, hori erakutsi egiten da, zuk esaten zenuen bezala. Askotan, kontziente izan gabe ez, ni hau udalekuetara joan den aurra izan naiz, udalekuetan begirale izan dago gaztea izan naiz, eta askotan konturatzen zara gero urtean zehar, joera batzuk edo ohitura batzuk hartu dituzula, udalekuetan ikasitakoak eta agian ez zinen kontziente, baina barneratu egiten dituzu, ez? Ikasten dituzulako jolasean, ikasten dituzulako lagun artean, eta gero, barneratuta geratzen zaizkizu, eta orduan konturatzen zara gara, ikasi nuen. Bai, da nik uste ere, azkenean, suposatzet, horrek ere eragingo dula, ingurune eroso bat zuek sortze horrek jendeak errepikatzea, ez da, eta urtetik urtera ikustea, aurronek errepikatu du, izango dela pozgarria zuentzat ere. Ez? Horrelako zerbait izango da, ikustea, iaz etorri zen eta urten etorri da berriro. Bai, ume asko daude, egiten dutela txanda guztiak eta dator urtero, orduan, bai, horrek ere bai guri ematen dugu postasun bat eta honetan jarraitzeko ere bai. Osa, errepikatzen dute, joaten dira bat baino gehiagotara? Bai, hori da. Osa, tartekatzen direnez adinak, gero gustatzen zaienez, esaten dute, venga, aurrengo urtean ere bai, etxe berdinera, askotan hori, etxe berdinak esaten dira errepikatzen dituztenak une oro, gero tartekatzen direnez, ez da, oza, ez du koinziditzen, baino, probatzen du lehenengo aldean, gero errepikatzen du beste adintartean, baino etxe berdinean, denbora osoan. Azkenik edo nik uste, azken galdera izan daitekela, gaur ireki dira izen emateko epeak ez da? Zer espero duzu? Uste duzu zerrendak betetzen dira azkar, jendeak azkar ibili behar du? Bai, hori beti. Agendan apuntatuta lehenengo eguna eta leketa azkarren egiten baldin bada, hobeto. Bai guretzako lana erresten delako eta ja hor geratzen delako izena eta... Zenbat ume sartzen dira txanda bakoitzean? Gutxi gora berako? Bai, gutxi gora bera 60 tarteko. Beraz, bai, Euskal Herri osoan zehar mugitu berbaino badute azkar bili daitezela gurasoak, ez da? Bai. Jarri dugu guk hemen esteka, udalekoak.eus webgunearena, streaming bidez jarraitzen gaituenak zuzenean bertan klik egin eta webgunera sartzeko, baina entzuten ari balin bazara irrati tradizionaletik edo autoan gidatuz balin bazaz, jakin dezazula webgunea oso erretxa dela, udalekoak.eus eta bertan daukazuela informazioa izen emateko, esaten genuen bezala, uda gainean dugulako. Bai, konturatzerako eguzki azpian eguzkitako krema ematen eta korrika jolasean. Mikel, mila esker hau ona ekartzeagatik eta udaleku mota ezberdin bat prestatzeagatik urtero. Bai, mila esker zuei gonbidapenagatik ere bai. Eskerrik asko, beste batean hartuko dugu bigarren kafe bat.
don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Tonight, I can take the heat, baby. Best believe that's the moment I shine. 'Cause every romance shakes and it bends. Don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby. No chance. Pixka bat gaiztoak izan gara gaur. Ze lilatoia ospatu genuen atzo, lilatoiaz hitz egin nahi genuen gaur, lilatoian ezin izan zuen parte hartu Aritzek, baino esan diogu gainera hitz egiteko berak atzo gertatutakoaz, eta guk gero gure esperientzia kontatuko dugu. Lately, I've been moving close to the edge. Still be looking my best. Bueno, herri lasterketak kirol ekitaldiak izateaz gain, espazio publikoa aprobetxatzeko aukera ere badira. Osasuna sustatzeko, gizartearen arazoi buruz kontzientziatzeko, hiri espazioa eskatzeko eta inklusioa eta aniztasuna sustatzeko, eta jarduera horiek komunitateak batzeko eta gizartean eragin positiboa sortzeko modu eraginkor bihurtu dira. Atzo, Donostiako kaleak energiaz eta elkartasunez bete ziren liratoian. Emakumeen lasterketa herrikoi zirraragarria izan zen, eta indar fizikoan nabarmentzeaz gain, emakumeek gizartean duten paper erabakigarria eta lehen lerroan egoteko duten eskubidea aldarrikatu zuten. Elastiko moreak ikusten ziren izkina bakoitzean, eta hiria elkartasuna eta alduntzei itxaso bihurtu zen, iaia literalki, kriston euri zaparra zegoelako, baina, lilatoia etzen lasterketa hutsa izan, baizik eta, batasunerako eta emakumentzako espazioen erreklamaziorako mezu indartsu bat izan zen. Eskarmentu handiko, atletatik hasi eta, korrikalari saletu eraino, denek hartu zuten parte, gogotsu, oztopoak hautsiz eta estereotipoak, desafiatuz. Ibilbideak Donostiako leku esanguratsuenetako batzuetatik eraman zituzten parte hartzaileak eta elkarrekin korrika egiteko eta esperientziak partekatzeko aukera eman ziren. Jai giroa eta lagunartekoa izan ziren nagusi eta emakumeen lorpenak babestu eta ospatuko dituzten komunitateak sortzearen garrantzia argi geratu zen. Zalantzarik gabe.
Ibilbidean zehar animoiuak eta txaloak entzun ziren eta komunitatearen babesa entzun zen, Lilatoia etzen soilik kirol ekitaldi bat izan, eta emakumeek izarteko esparru guztietan egindako ekarpena, kontuan hartzeko eta balioan jartzeko garrantziaren oroigarri bat izan zen. He makes it feel like nobody else, nobody else, but my love. Eta helmuga zeharkatzean, parte hartzaileek lorpen pertsonalak ez ezik berdintasunaren eta alduntzearen aldeko mezu kolektiboa ere ospatu zuten. Lilatoiak arrasto iraunkorra uzten du eta ez bakarrik Donostiako kaleetan. Baita kontzientzia kolektiboan ere eta guztiok inspiratzen gaitu, genero ekitatea eta emakumeek etorkizun bidezkoagoa eta etorkizun bidezkoago baten eraikuntzan duten funtsezko papera babesten jarraitzera. Eta hainbeste izan dira parte hartu duten emakumeak, hietako batzuekin hitz egin dugu, eta... Ea, zer kontatu diguten? Ondo Gonzalatzeko Lilatoia. Nik demozen ikasten dut eta pisukideka sorbildu nintzen bertara korrika egitera. Ez dugu inoiz kirolikin, baina aste batzuk horretik egon ginen entxaietan aputxu bet. Eta bertako ambientea egon zen super ondo, orokorren eta oso ona izan zen. Asko gustatu da iniziatiba hau, emakumeen aldekoa eta orduan beste urte batzuetan errepikatzen badabien, seguramente gubere korrikan urtengo garala. Atzo nire izpekin da kuadriako beste bikin junitzen Lilatoia etxea, eta asko harritu zin bertan zaon jendetzie ikusti, baina egize da oso giro osasuntxu zaola, eta oso politia iruditu ziten edade desberdinetako emakumik gizartin dauken gure tokixe aldarrikatzen ikustie. Eta lehenengo aldixe baldimazan berta jute ginena, gogo asko daukeuia urrengo urteko Lilatoia jatzeko, ze benetan oso giro egarra egon zan, aldarrikapen girue, osasuntxue, festa girure izango nuke, eta egixe da kirolatia junginela, baina giro hortan kirolare asko zerresuetia. Hau egia esan lehenengo karrera izan da, eta txangen lagunek apuntatuko gea. Eta orduan horrekin hasi nintzen entrenatzen, pixkat berotzeko eta iritxar izateko 5 kilometrotara. Eta atzo eguna iritsi izan, eta egia esan ikusita gurarlia motivazio gutxikin, gurarlia oso txarra egiten zulako, baina gero musika jartzen eta kriston giroa zegoen orduan. Asko motibatu ginen eta gainera atertuzun karrera zibartzenerako eta orduan oso gustora, oso giro ona, elkartasun handia somatzen zen, gainera giroa ikusten zen, ez zelain kompetitiboa baizik eta ere baina ere lagunkoiagoa eta ni gainera lagunekin apuntatu nintzen eta denbora guztian elkarrekin jute ginen eta hola. Eta egia esango nuke esperientzia oso ona. Hemen mazu deixente errepikatu dira, esperientzia antzekoa izan zuten askok, baina gehien errepikatu dena dela, urrengo urterako pres daudela. Atzo bertan izan zen, eta urrengo urtea iristeko desiatzen, emakume parte hartzaileak berriro ere Lilatoian parte hartzeko. Asko gustatu zait, hainbat ahots entzun ditugu, argi geratu da Lilatoian Euskal Herriko txoko askotako jendeak parte hartzen duela, entzun ditugun esperientziatan ere, hainbat euskalki entzun ditugu. Donostian egiten da Lilatoian, baina ez da soilik Donostiarrentzako. Euskal Herriko, eta beste hainbat txokotako jendea ere ikusi genuen atzo, azken finean, 6.000 emakumetik gora, eta ze politia den, ahots hauetan biltzen genituen testigantzetan esaten zena, pixukideekin joan nintzen, eta guk ez dugu kirolik egiten, baina animatu egin ginen. Edo ni aizparekin joan nintzen, eta horrelako elkartasun horiek, ze politiak eta unkitzeko modukoak. Bai? June orain nik egingo du nagarra. Nik ezin parte hartu.
Bueno. Ni ez nago oso ondo korre egiteko moduan. Ez, Badakit- zure belauna zaindu egin behar dugu, eta hori ere bada zaintza kolektiboa, eta... Lesionatuta zaude. Lesionatuta dago, bizi da. Bizi naiz lesionatuta. Lesionatuta bizi da. Bai, badakit oinez ere egin nezakela, eta badakit hori esan dezakela jendeak. Baina, bueno, egia da, ez dudala inoiz parte hartu, ezin izan dudalako inoiz parte hartu belauna horrela eukita, baina gainera eski atzoko guraldia. Bai. Hotz honekin ibiltzeak ere izugarrizko mina ematen ditela, eta ba ez nuen parte hartu, baina egia da, nire sareak beteta zeudela, Lilatoian parte hartu zuen jendeakin, eta benetan pozgarria zen ikustea ze adin ezberdinetako jendea ari zen parte hartzen. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lamuzaren ondoan. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lamuzaren Eta guk unkituta bizi genuela argi geratu da, gure entzuleek ere ederto pasazuela argi geratu da, baina antolakuntzak? Bueno, bueno, entzun nahi dugu bebai euren iritzia eta euren, bueno, nola bizi zuten. Eta, bueno, Alicia Bikandirekin hitz egingo dugu gaur, bueno, Lilatonen lasterketako antolatzailea. Así que, bueno, egunon, Alicia. Kaixo, egunon, zen bete. Gu ondo, bueno, nik aitortu behar dizut agujetak dauzkadala. Ni baita ere, oso nekatuta nago batzutikan. Vale. Ez nun korri egin, baino hortan aritzea baita ere antolatzen, osea, nekagarri. Baina oso pozik gabe. Esaldi batean, Alicia, nola deskribatuko zenuke Lilatoia? Zer da Lilatoia? Egun zoragarria. Osea, azkenian ez da bakarrik lasterketa bat, mugimendu zoragarri bat da emakumeak kalean ikustean, eta denak batera oiuka berdina eskatzen izugarria da ikustea, eta baita ere hor antolakuntzan aritzea. Osea, placer bat izan zen. Osea, oraindik zaude resaka emozionalarekin, ez da? Zelan joan zen atzoko eguna? Atzoko eguna zoragarria izan zen. Osea, oso goiz esnatu ginen, baita ere bolondrez guztiak, 7 geuden baiak montatzen, eta dena prest eukitzeko lasterketarako. Baina, hain dudan resaka morala oso handia da, eta azkenean ikustea hainbeste emakume kaletan, eta espiritu horrekin izugarria izan zen, bai. Goizeko 7 prestatzen hasi zinetela esan duzu, egontzen uneren bat pentsatu zenutena agian bertan bera utzi bertzela aurtengo Lilatoia egiten zuen euri jasa eta berezitik? Eske oso gogorra izan zen, momentu batzuk, igual aerobikaldean eurika hasi zala eta ez dela, esaten zuten, ez dela bukatzen euri txaparra da hori, baino. Ez genuen pentsa ez egitea, osea, ez genuen ez da pentsatu, berez. Osea, banek egin bar genula, baino, esaten, osea, ez euri, osea, dena ondo izateko, eta, bueno, libratzeko txaparra da horiek. Bueno, 1980an antolatu zen lehenengo Lilatoia, eta zuen webgunean agertzen denez, beldurrez beteta, baina determinazio sakon batek bultzatuta. Bueno, nola izan ziren lehen urte haiek? Ze jaso duzue zuek emakume haiengatik, eta, bueno, nondik ateratzen da Lilatoia egitearen lehenengo ideia hori? Bai, ni aurten nire lehenengo Lilatoia izan da, eta plazerra izan dut, lehenengo fundadoreekin hitz egiteko, eta beraiek pixka bat kontatzeko nola izan zen lehenengo lasterketak, eta beraiek ideia hartu zuten Irlandako herri batetik kan, ikusi zutela, lagun pare batzuk zian, eta beraiek ikusi zuten lasterketa hori egiten zela beste herrialde batzutan, eta zergatik ez hemen egitea. Eta ez nago seguru, baina uste dut, oain badira beste lasterketa, emakumezko lasterketa, baina uste dut igual lehenengoa edo lehenengo ertariko bat izan zela hemengo mailan. Osea, nazional mailan. Ez nahi oso seguru, baina beraiek ideia hartu zuten Irlandatik.
Vale, ze kurioso, ze kurioso. Interesgarria da historia. Bai. Eta, bueno, gauzak asko aldatu dira ordutik, ezta? 34 edizio pasa dira, asko aldatu da, asko modernizatu da lasterketa, bueno, webgunean bai ikusten da nola garraio berezia eskaintzen da, dutxak badaudela bai, aerobikarena, gero musika, osea, azkenean, bueno, antolaketaren aldetik, bueno, kriston, eventoa kriston eguna da, ezta? Bai, osea, azkenean parte hartzaile asko igo dira eta jende asko da leku guztietatik etortzen diana Donostira igande honetan eta logistikoki asko aldatu da zein eta jende asko garela eta jartzen ditugu autobusak, beste urte batzuetan izan dugu tren espezial batzuk provintzia guztitik etortzen diana eta logistikoki asko aldatu da. Espiritua mantentzea gustoko litzaiguke, baino hori da, azkenian geroz eta jende gehiago, geroz eta antolakuntza gehiago behar da. Hori errealitate bat da. Hombre, logistikoki aldatzea ezinbestekoa izango zen 6.000-tik emakume egon ginelako atzo, eta hori antolatzeko, bueno, hemendik ere gure aitortza han lanean aritu zinen guztientzat, ez da erreixa, hainbeste jende mugitzea, hiriko erdigunean, hori ere esan behar dugulako, aipatu du Donosti elastiko morez bete zela, eta bueno, azkenean Donosti hiri garrantzitsu bada, eta ikustea Urbieta kalea edo Zurriolako zubia eta dena itxita, 6.000 emakume bertatik pasatzeko korrika, bueno, hori sekulako antolakuntza lana da. Bai. Azkenean gu asko lantzen dugu Atletiko San Sebastianeko emakume etxeko eta laguntzaiekin eta bolondesekin. Eta azkenean permisoak behar ditugu, noski baiet eta gauza asko behar ditugu antolakuntza, baina gure soporte, funtseskoen soportea bolondesak dira eta haiek elkartzen duten laguntza eta espiritua ezinbestekoa izango zen egun hau aurrera emateko. Eta oin aipatu goiurik, ia 6.000 emakume egon zirela korrika egiten. Lehenengo edizioan, 130 agertzen da hor webgunean jarrita, eta bueno, kurioso nola egon den igoera hori. Uste duzu errotuta dagoela ja da lasterketa gizartean? Osa, jendea badaki, bueno, urtero lilatoia dagoela, eta... Nik uste ja, emakumen askoen plana dela. Osa, azkenean, urtero errepikatzen dute emakume berdinak eta badira jende asko kalean gelditu dena eta ezin duena parte hartu izan, zein eta haitzi behar izan genuen izen ematiak. Azkenean, lasterketaren helmuga eta sarrera berbera da eta azkenean ez dia emakume gehiago sartzen. Baina nik uste dut duela, bueno, hain 34. edizioa izanik, emakumeak ja buruan dakatela ja liratoia. Eta asko dira esaten dutena, hurrengo gara apuntatuko naiz baitare. Oso presente dago emakumeen askoen planetan. Nik kontatuko dizuet anekdota txiki bat, duela 9 urte parte hartu nuen lehenengo aldiz, lilatoian, patinetan, orduan lila roller kategoria existitzen zelako. Eta orduan, lehengusinekin elkartu ginen eta patinetan egin ginituen 5 kilometroak, uneren batean iaia erori egin ginen, lurra erdi guztita zegoelako, eta bueno, sekulako abentura izan zen, oso gustora egon ginen, oso ondo pasa genuen. Zein izan zen gure pena? Ez dakit, nik uste dut hain kirolari txarrak ginela, gure lehengusinak eta ni, urte hartan erabaki zutela, urrengo urteetan ezin zela patinekin parte hartu. Induzituzen patinak. Hemendik barkamena eskatu nahi diet ordura arte lila rollerren parte hartu zuten guzti, zen ikuste dut gure erroa izan zela. Hainbesteko erridikuloa egin genuen, erabaki zutela lilatoieko antolakuntzak, ja ezin zela patinekin parte hartu. Eta orduan esan genuen, korrika ez gara moldatuko, ez genuen parte hartu, baina handik urte batzuetara, ja berriro hasi ginen, korrika parte hartzen, eta orain dela 2 urte, kuadrillakoekin joan nintzen, eta bueno, unkitu egin ginen, eta helmuga pasatakoan negarra egin genuen. Oso politia zelako,
Lilatoiak badu zerbait oso berezia dela behin eta berriz aipatzen ari ginen elkartasun sentsazio hori. Eta badago une bat, Prim kalean, uste dela, urtero amona heldu bat ateratzen dira balkoiera. Eta orduan, azpitik pasatzen garenean korrikalariok, gora begiratu eta txalo egiten diogu amonari. Eta orduan, beste lasterketetan kontrako izaten da, ez? Espaloian eta daudenek animatu egiten dute korrika ari direnei, ez? Hemen kontrako izaten da, korrika ari direnak animatu egiten dute, balkoian dagoen emakume hori, ez? Eta oso hunkigarria izaten da. Eta honekin zer esan nahi nuen, hori bai. Aliziak esan du, ja jendeak buruan duela urteroko plana dela, eta ja errotuta dagoela. Baduela 2 urte hainbeste hunkitu ginen esan genuela, datorren urtean berriro. Eta orduan, datorren urtean berriro, ze ondo, eta handik hilabete batzutara, nire lagun batek esan zuen. Bueno, gauza bat kontatu behar dizuet, ezkondu egingo naiz, eta ezkointza nahiko berexia egin nahi dugu, eta orduan, uda partean egin beharrean, martxoko lehenengo asteburuan egingo dugu ezkontza, eta gaina kanpoan izango da, eta orduan, asteburu pasa joatea proposatzen dizuegu, eta horrela, ezkontza izango da baita ere, asteburu pasa, eta gure lehenengo erreakzioa. Lehenengo erreakzioa izan zena, ze ondoz, posten gara zure batik, baino, urrego erreakzioa, eta lilatoia zer! Eta orduan, pasaden urtean ezin izan genuen parte hartu, ezkontza batean geundelako, eta izan zen, ama, baino, begira, ze errotuta dagoen, ez? Eta nola, buruan daukagun data hori, ja esan zigutenean ezkontza egun hontan zela, ja segituan gure erreakzioa izan zela, eta lilatoia? Bueno, urrengorako ja badakizuz egin. Ta zuretzako Alizia ze izan zen gehien unkitu zaizuna, o egun hauetan ze izan da? Zer da? Egun hauek oso askar jundia, azkenian gauza asko egin behar nituen, eta gauza asko antolatu, jende askorekin hitz egin, eta igual nire, oso askar pasaia eta gauza asko, baino sarrera ematen, lehenengo momentuan lasterketako atzerako kontua egiten ari ginean 10:00 eta hor geudenean geuden Nati dela fundadore bat eta beste 2 kazetaritzak hitzakoak eta geuden lasterketari bateko prest eta momentu hori emakume guztiak hor ikusten bulebarren momentu oso polita izan zen. Dena prest ez egonean, eta denak lasterka ziren momentuan, kriston momentu berezia izan zen. Polita, irudiak ikusten ari gara, streamiatik jarritzen gaituzen, ikusiko dute hemen naizen webgunean argazkiak aurki daitezkeelako, eta hemen ez, une hori 10:00 dena marea bat, dena korrika, dena guztita, bai. Guztita, hori esan behar nuen, bixera eta txapela eta xira asko ikusten ditugula, baina blai egindak eundela ordurako, esan behar da, baina, bueno, han dagoen emozio hori eta gaina musika eta dena, oso politia izaten da, irteera une hori. Zeinen politak diren emozio kolektiboak, ez da? Nola batzen duen idea? Gaina, barkatu, Alizia, esan nahi nuen? Azkenian dela, bat farrez hasten dela eta bestea jarraitzen du eta denak animatzen dute daukadanan, alban daukadanan dani eta oso polita da. Oso polita. Hor ikusi ezakegu jangatbeko modalitatea eta geho jendea beraiekin egoten. Ez dugarri izan zen. Gainera, bada lasterketa bat, hainbeste jende dago eta hainbesteko elkartasun erakusten da eta gaina ez da epaitzen. Zure erritmoa ez du inork epaituko. Tarte batzuk oinez egin behar balin badituzu, zure hankek ez dutelako gehiago ematen oinez egin, edo nekatuta balin bat zaude, edo, bueno, ez du inork epaitzen, ez da
ez da izaten erlojuari begira egiten den lasterketa bat, ez? Denborako hobetzera nator, batzuetan bai, eta hori ere polita da, ez? Erronka bezala esan dezakezulako, bida, pasaren urtean 5 kilometroak egin nituen 35 minututan, eta aurten ordu erditik jetxi nahi dut. Baina alare orokorrean sentsazioa ez da konpetizioarena, eta orduan horrek nik uste dut giroa ere erlaxatzen duela, eta jendea badagoela esaten duena bai, ni ez naiz oso kirolaria, nire kasuan adibidez, baino gero hasten zara eta konturatzen zara, jendeak hainbeste animatzen zaituela, bultzatu egiten zaitula horrek, giro horrek. Eta, bueno, ja maitzen joateko, datorren urterako, ja prest, indarrarekin edo orainik deskantatzera. Oainik deskantzatu behar dugu pixkat, baina buruan ditugu gauza berriak eta gogo askokin ja urrengorako. Bueno, eskerrik asko, Alicia, hemen gurekin eskerrik asko. Eta hori, bueno, hori, datorren urterako guia, bueno, hemen goiuri dago ja indarra hartzen. Bueno. Bai, apuntatu data, Eskerrik asko, Alicia, ziur naiz berriro ikusiko dugula elkar laizter. Muxu bat. Mi esker, venga, bai. Ara, Olaia Intziartea abesten ari zen eta isildu egin zaigu. Ui, ama, bueno, borduan Idoiari esango diogu abesten hasteko. Eta horrela konturatzerako, ia, eguerdiko 12ak gainean ditugu. Zenbat gauza aipatu ditugu gaur, Indiokarrek hemen idatzi du, aurren, bigarren kafearen aurreguna, pixka bat izan da, aurreguna, Dona Peianiz Nieto gure terapeutak hitz egin digulako, ez? Gure barneko aurrari nola hitz egin, eta zenbat eragiten duen gure barneko aur horrek, hitz egin dugulako udalekuetaz, eta bertan ere aurrak izpide, baina hitz egin dugu lilatoiaz, eta hitz egin dugu gauza askotaz, neskak eta bluesen kuadrillak, eta bertako bitartekaritza prozesua, eta Gasteizeko festak, bueno, gai ugari jorratu ditugu gaurko bigarren kafean, eta horrek esan nahi du, denbora azkar batean pasa zaigula, eta agur esan behar diogula entzulei, June? Kroketa jaten hijo. Ala, kroketa beti da ideia ona. Noski. Aritz, gustora egontara? Bai. Oso ondo. Inbidia sentitu duzu lilatoiako korrika saioaren gatik? Bai. Bueno. Egingo dugu beste korrika saio bat, bilatuko dugu beste lasterketaren bat, eta... Bale, bira, nik proposamena dakat, hemendik egokira. Hemendik egokira korrika joango gara. Bale, zure belaunak... Zuekin korri ni ez. Bale. Ni oinez lilatoian bezala atzean. Eta bideoak eta grabatzen, hori ere garrantzitsua, argazkiak ere atera. Egia da ikusi dela argazki bat eta ilusia egin ditzen silantzi joanetako bat nire lehenko zeina txikia da. Eta askotan parte hartzen du karreretan bere silarekin. Eta pozgarria da horrelako tokitan ikustea beti dago ane asentzio. Xora itzultzeko Zalantzaren lurraldean Oinak elkarrotuta dantzatzen Esan bezala gur esateko ordua iritsi zaigu, baina bihar hementxe izango gara goizeko 10:05 egunero bezala naiz irratian, bigarren kafea zuekin hartzeko prest, badakizue leheneko kafea esnatzeko izaten dela, eta bigarrena gozatzeko. Zaila den etxe bat sortzea Beste etxe guztiak hor daudenean Batuentzat eraiki zen Baina denontzat lekua hemen Babestu dezagun elkar
Palm and bigarren kafea.